gaur hona etorri gara mezu argi batekin, hitz gutxiago, ekintza gehiago, izan ere azken asteetan ugaritu dira gobernu eta alderdi ezberdinek Israelekin harremanak etetearen inguruan egin dituzten adierazpenak, eta horren aurrean etorri gara hona argi esatera, batetik berandu datozela, 20 hilabete berandu datoz, hamarkadak daramatza Israelek garbiketa etnikoa aurrera eramaten, eta 2023ko urrian areagotu zen ofentsibaren ondoren ere 20 hilabete pasa dira, hildakoak, zaurituak, desplazatuak, eta beraz uste dugu adierazpen hauen atzean ez dagoela benetako elkartasunik, baizik eta dagoena direla bestelako kalkulo edo interesak. Adierazpen hauek helburu dute gehienez ere Israelen ofentsiba lausotzea, moteltzea edo eta atzeratzea, baina ez dute auzitan jartzen Israelen existentzia bera, eta bi estatuen soluzioa proposatzen dute, soluzio irreal bat dena, eta guk planteatzen dugu, existitzen uzten ez duen herrialde batek, edo estatu batek ez daukala existitzeko eskubiderik izan behar. Ez dagoela erdibiderik, edo Palestina, edo Israel, eta guk argi dugu, Palestina osoaren deskolonizazioa planteatzen dugu, eta aldiz uste dugu, edo erakutsi dute, mendebaldeko gobernu, alderdi eta enpresek, haiek daudela Israelekin, eta Israel haien aliatua dela. Adierazpen hauek posible izan badira, direla besteak beste Palestina erresistentziak 20 hilabete hauetan baldintza oso krudel batzuetan iraun dioela, eutsi duela, eta hori ere balioan jarri behar dela. Adierazpen hutsal hauen aurrean, eta Nafarroko gobernuak ere egin ditu adierazpen hutsal batzuk, esanez posible bada, agian noizbait kontratuak haustean, eta enpresei gaizki etortzen ez bazaie, orduan hautsiko dituela, adierazpen huts hauen aurrean momentua dela presionatzeko, eta benetan harremanak hausteko estatu genozidarekin.